Posta bidez bozkatu nahi duzu eta ez dakizun nola? Lasai, ez da horren zaia. Ekainaren amaseia baino lehen, edozein postetxetan inprimakia eskatu, bete eta entregatu. Edozeinetan? Bai, edozeinetan. Beharko duzun bakarra nortasun agiria izango da, ez haztu? Ekainaren zeitik emeretzira, etxean jasoko duzu dokumentazio guztia. Etxean ez bazaude, posta bulegoan ere jaso dezakezu. Zer jasoko dut? Oso simplea da, botoa emateko gutuna zala, zerrenda guztien paperak, erroldako ziurtagiria eta bidalketa egiteko gutuna zala. Ekainaren hogeita bia baino lehen, zure botoa edo postetxera eraman eta ziurtatu. Doakoa alda. Bai, doakoa da. Gogoratu, boskatu nahi duzunaren paperaz gain, erroldako ziurtagiria ere sartu barduzula gutuna zalean. Hori zen guztia? Bai, horren simplea da.